Gaizka liburu asko idatzi dituzu eta haur eta gaztientzat ibilita, helduentzat idazten egon zara, baina holan euskarazko helduentzako lehenengo novela hau izango litzateke, ezta? Jai alai? Bai, hau da, begira, denbora pasada, nire 12. liburua, argitartzen dudan 12. liburua. Bai, hasiera batean hasi nintzen helduentzako literaturarekin, erderaz, gero aita izan nintzenean, hasi nintzen aur eta gazte literaturarekin, seme-alabentzat asmatzen dituen istorioak, eta, gustoran nenbilen haiek ere, eta bide horretatik jorratu nuen. Egia esan, nire liburuen artean gehien maite ditudanak dira aur liburuak. Eta, segituko dut idazten, baina nolabait liburu hau banuen, ideia hau banukan buruan sartuta aspalditik. Eta, azkeneko partetik izan nuen denbora libre pizka bat, eta azkenean, hau egiteko aprobetxatu nuen. Gaizka lankidea gara, eta Euskal Telebistan kanpoko gauzak egiten dienien ukitzen dugu korrelako unitate ibiltari erraldoi bat, eta bertan lanien egoten zara aratona, eta horreri esker, bestak beste, zemat pilota partidu, zemat zestapuntako partidu, ikusten eta lanien egoten zarete bertan, ez dakitsi ideia hortik datorren gaiari buruzko novela bat idazteko? Bai, egia esan, lan honetan jarduteak eman dizkit aukerazko Euskal Herria beste ikuspegi batetik ezagutzeko. Normalian, ni Portugaletekoa naiz, eta askotan pentsatzen dut, hor lana bilatu izan manuk zer, ezta? Deslogo ez nuen ezagutzen dudan bezala Euskal Herriko frontoi guztiak, antzoki guztiak, plaza guztiak, taberna batzuk ere, zertarako ukatu, eta horrek eman dit harako ikuspegi privilegiatua. Eta hortik jaio da liburu hau, bai. Begira, orain gutxi arte, nolait idazten zuen argiztatzailetzat neukan neure burua. Orain, 12 liburu idatzi eta argitaratuta gero, harro esan dezaket, nolabait ogibidez argiztatzaile den idazle bat naizela. Eta, bai, benetan, kostatu zait pilo bat, baina oen janik usteet hori esateko garaia iritsi zaidala, bai. Gaur egungo pilotari zinguratuta, bestak beste lanien bertan egoten zarelako, baina aspaldiko baten bat gaur izango dugu sortea, geurekin egongo da gonbidatu duzun pertsona. Nor da, bera nor etorriko zaigu Gaizka eta zerraitik aukeratu duzu bera? Etorriko dana Juan Ignacio Zulaika da, zestalari mundu osoan zehar, batez ere Ameriketan, oso pertsona zoragarria da, badauka kontatzeko gauza pilo bat, makina gauza, badu liburu bat bere bizipenekin edo pilotarien pasadizu eta bizipenekin, eta asko lagundu dit liburu hau pizkat idazteko orduan. Horregatik gonbidatu dut. Billete sortak motxilatik atera eta koltsoiaren azpian gorde zituen. Diru asko zegoen. $1.000.000. Gau hartan, apustuak ikaragarri handiak izan ziren Miamiko pilotalekuetan. Gaizka irudi batetik, abiatuta, novela idazteko ideia? Begira, kasu honetan, hala gertatu da. Banuen, zesta puntaren munduan kokatutako liburu bat o historio bat idazteko gogua, eta hori erabakita gero, hau etorri zitzaidan, irudi hori etorri zitzaidan gogora, eta zan, Cadillac gorri bat, deskapotablea, trabakuatik behera jaisten. Cadillac gorri bat, Ameriketatik etorriko da, Cadillac gorri bat, noski? Jakina. Eta horrek nik uste pista guztiak edo ematen dituela jakiteko historia zertaz doan tan ondik norakoak. Historioan, esan duguna, kotxe gorria hasiko da, bihurgunez bihurgune, kontrol batera iritsiko da, irakurtzen bihurgunez bihurgune, abiada baten egongo garalako lehenengo herrialdetik azkenera, kontrol horretan lehenengo momentutik akzioa dago. Bai, zer gertatzen
da, niri irakurle bezala oso importantia da, hasiera-hasieratik jakitea ze liburu mota dudan eskuen artean. Eta, bueno, gainera, kontrol hori hor jartzeak ematen dit aukera, bueno, tentsioa sortzeko noski, baina baita ere, historia zein garaian dagoen kokatuta azaltzeko. Eta, bueno, ez da edo nolako garaia. Garaia ongi aukeratuta dago eta badituz bere zergatiak. Bueno, garai ezberdinak egongo dira liburuan, gogoratzeko ariketa bat ere izango dalako, eta testuingurua zabalduko dugu, kirolaren aitzakian eta bidai asko egingo dugu leku askotara eta sasoi ezberdinetara, baina esan duguna abia puntua eta gaur egungo momentua 80ko hamarkada amaiera izango da. Beldurgarria zen kontrol baten gelditzea 80ko hamarkada amaiera horretan, bera geratuta, poltsa bat egongo da, diruz beteta gaizka, pistola batekin bai, da bere ala jakingo dugu hori, baina ala ere zabalduko duen poltsan beste zeo zer dau, zesta bat? Bai, baita ere horrek ematen dit, bueno, esan dudana, gustatzen zaite jenteak jakitea zer duen aurrean, ezta? Eta, bueno, horrek ematen dio, bai, nolabaiteko misterioa, nolabaiteko xarma ere, zesta azkenean gurean bada zerbait, osea, ez da edo, arkitu dezakete pala bat, edo arkitu dezakete ez da gizer, baina sistera bat beste zerbait bada. 80ko hamarkada amaiera. Esan dugu Martin Larralde pilotaria izango da, Ameriketan, jaialai ezberdinetan ibiletakoa, eta mundu osoan zehar frontoietan ibiletakoa, eta herrira bueltatuko da, baina IESean dabil. Bai, Martin Larralde arazotan sartu da Ameriketan, eta, ala beharrez adi behar du. Nora, jaioterrira, ez da? Hemen ez dut uste berak uste duenek hemen libratuko denik, ez dut uste, baina, jaioterria azkenean etxean jokatzen du, ez da? Zer, egin behar baldin badu, etxean jokatuko du. Ze gertatzen da, aspaldiko, iraganeko mamuak, iraganeko etxaiak, iraganeko maitasunak, dana ikusiko, aurkituko ditu hemen. Eta horrek ere ematen dit historia pizka janzteko aukera. Niretzat liburu honetan importantiena edo ez dakit gehien gustatzen zidan da maitasunezko historioa. Bi protagonisten arteko maitasunezko historia. Badagoelako, oso pertsonaiak izango dira, protagonista, antagonista bat egongo da, etxaiak egongo dira, esan duguna, maitasuna egongo da, erromantzea egongo da. Zergaitik sasoi honetan kokatuta, gaizka eta aitzakia esan duguna, atzera begira jarriko da, bera frontoietan ibili da, eta zer errepaso egingo diogun bai kirolari, ez da? Berez, historia hau hasten da Franco hiltzen denean. Hemengo Leharti baiko eta Markinako jente asko, gazte asko hor zeuden Ameriketan, eta bueltatzen zirenean, hemengo errealitatea, han Ameriketan zeukanarekin, bat ere, zer ikusi gutxi zuena, hori da hemen aurkitzen dutena. Orduan, Franco hiltzen da, hemengo gizartea aldatzen hasten da, eta bide batez hori Ameriketan zan zestapuntaren urrezko garaia. Floridan okerrez banago 11 frontoi zeuden, zabalik eta lanian, eta puntalariak ziren horko, zineko izarrak bezalako bezain famatuak edo behintzat, bai, ezta. Eta gero, zer gertatzen da, Martin bueltatzen denean, zuk esan dozun garai hori, da, hemen krisialdi ekonomikoa zegoen, langabezia, IESa, represioa, indarkeria, eta nik garai hori bizi-bizian ezagutu nuen, ezta? Hor gertutik. Eta, garai bat aukeratzeko orduan hori aukeratu nuen. Fikzioa, noski, hasieratik esaten duzu gainera pertsonaia guztiak asmatutakoak dira. Fikzioa izango da, esan duguna, testuingurua benetakoa, eta irakurtzen duenak eta bizi izan duenak, errekonozituko du, eta ez duenak bizi, bortxe dauka, zertxalada batzuk, baina
fikzioa errealitatearekin lotuta. Zesta puntaren historiari buruzko gogoetak egiten ditugunean, eta, dokumentatuta, eta gero hitz egingo dugu horri buruz bai, baina esate baterako, zenbat izen erreal Al Capone egongo da, Paul Newman egongo da, guztiak benetakoak dira, historiari dagokionez. Hala gertatu zen, zesta punta mundu osoan zehar zabaldu zen, bai Estatu Batuetan, Kuban, Mexikon, Argentinan, Txinan, Filipinetan, Egipton leku askotan. Eta, zer gertatu zen, batez ere, Kuban, okerez banago, eta hortik, itzela zen, itzela. Jendiak kolak egiten zituen sartzeko egunero, eta, azkenean, zesta punta, zer gertatzen da? Badauka denetatik, badu grina, badu erronka, badu borroka, badu dirua tartean, baditu gauza asko, eta idazle batek liburu bat edo historio bat osatzeko osagai guztiak dauzka. Eta izen guzti horiek, hala da, Al Capone biltzen zen, Paul Newman agertzen zen, John Travolta, juten zen jente asko, egon ziren puntalari batzuk, garai hartan, Hollywoodeko aktoresekin ibili zirenak, ibili, harreman zuzenak eta gertuak izan zituzten. Eta, eta Cantinflas aktore famatuak berak bere etxean, bere Mexikoko etxean, egin zuen frontoi bat, bere lagun puntalari batekin jokatzeko. Orduan, gehiegi da, pasada bada, eta azkenean, nik pentsatzen nuen, hau norbaitek seguru zehozer idatzi izan duela ni baino lehen. Eta gero, bapatean konturatu nintzen, ez zegoela ez libururik, eleberirik, eta esan nuen, hau da nerea, eta venga, tira. Eta hori agertu zen. Alberto Ladron Aranaren Arotzanen eskuak liburua nire ustez aukera paregabea da misterio eta suspentzea goztuko duen edonorentzat. Historia Nafarroko herri txiki batean girotuta dago, thriller bat da eta hasieratik harrapatzen gaituan Edualde protagonistaren historiarekin. Liburu hau asko gustatzen zait, batez ere bere ritmoagatik. Atalak oso laburrak dira eta egileak oso ondo daki tentzioari eusten. Orrialde bat bukatu eta berrehala burrengoa erakurtzeko gogoak ematen dit. Gainera, herrizkako giroa sekretuz betetako dago eta hori oso modura kargarrian azaltzen du egileak. Gomendatuko nuke ez delako liburu astuna. Prosa oso ondo dago eta argia eta naturala da. Eta gaizka paralelismo hori egingo dugu, kirolarekin, kirolan dagoen lehiarekin, sortzen diren amorru eta pasioiekin, eta istorioarekin. Pertsonaiak izango duena, bere betiko etxaiarekin, Floridan egon zenien bere kontra jokatzen zuen Otsoa horrekin, eta Euskal Herrian ere bere zain egongo da. Martin Larraldek mamuak utziko dituelakoan, baina hemen ere aurkituko ditu. Baiokoa, eta zesta puntaren partidu hori, euren arteko partiduan bebai, partidu pare bat egongo direlako? Bai. Oso erabaki horrak izango direnak? Bai, oso erabaki horrak. Gaztetakoa eta sartzakoa? Bai, gaztetakoa, izan zen, hori, zesta puntaren, nolabait, ez dakit puntako garaiak ziren ezta, eta, hor jartzen ditut, Daytonako frontoian jartzen ditut 13.000 lagun apostuak egiten eta txoratuta, eta hori gertatzen zen. Eta kotxe gorri bat jokoan? Eta kotxe gorri bat jokoan, eta Cadillac gorri bat. Eldorado bat jokoan. Eta, kotxe hori, hasiera batean izan zen, historioni abia puntua eman zion irudia, ezta? Eta gero bestaldetik, nik usteet, amets Amerikarraren ikurra dela, ez da, edo ikur izan daitekela, halako kotxe zoragarri bat, gero Martineri ametsa amets gaizto bilakatzen zaio, baina nala ere. Hau da, nik uste bere bizitzan punturik gorenaren oroimen bat edo erakusgarri bat, eta horregatik naiz eta iesi etorri
Horregatik, naiz eta ozeanoa zeharkatu, berak bere kotxeak hartzen duenean. Ametsak bete zienien, kotxea irabazi, Bai. ametsak apurtzen zienien, kotxearekin bueltan datorrenien, eta bi partidu esan dugu, eta lehenengo partiduan ja pistak apur bat zeren iesi datorren jakiteko. Hor egongo dalako, mafiosoren bat hor eskatuko diona, zeo zer... Bai. Askorik ez dut esango, baina, garai hartan, 70ko hamarkada horretan, Floridan, hasi izan kokainaren dirua sartzen, etorri izan jende asko Kubatik, etorri izan jende asko Kolonbiatik, bertan nire bazeuden noski mafiosoak, eta nik uste, testuinguru polita dela, historioa kokatzeko. Eta bai, iesi aterako da Martin, eta beste... Miami Jaialai, Miami Baizen kareta horretan agertzen zana, agertuko dalako bai, eta sasoi hori izango da, jokuan bestelako elementu batzuk nahastuko dira, jokua berabe zikinduko da, dana zikinduko da apurtxuet, egoeri muturrera iritsi arte, 80ko hamarkadako greba hori bai, ez da? Bai, horrek nolabait nik uste markatu zuela testapuntaren gainberaren hasiera. Etorri ziren, seguru nago, izango zituztela arrazoi honak huelga egiteko, baina, ez dakit ondo neurtu zituzten euren urratzako ez. Kontua kontu, ona bueltatu ziren gehienak, eta nik hemen, frontoi horretan bertan, ikusi izan dut oindala 30 urte, Ijapatik zetozenak Ameriketatik, eta hemen jentia kapela batzuekin, ailapa jartzen zur kapela, eta hori ezagutu izan dut. Eta betidanik banekien hor historio polita bat zegoela. Betidanik izan dut pizkat sensazio hori, ezta? Eta buelta asko eman izan dizkiot, gero azkenean ez nintzen ausartzen, edo ez nekien nola heldu, baina beti aitzakiren bat bilatzen nuen, historio honi ez ekiteko. Ausartu nahi zen arte, denbora izan dudalako nire bizitzan estreineko aldia, eta bai. Momentu baten, iradokitzen dabe bai, berpiste bat etorri aldala, egongo dalako protagonista zar bat, garai, frontoian egoten dana, eta zestak egiten dituena, galtzear egondan ogibide bat noiztik, eta, oraindik hortxe gauz Martin, urrezko aroa bizi izandako pilotaria, da gero ematen du, mutiltxu gaztiek badaudelako frontoian, berton bebai, koldo esate baterako, eta oso izar izan daitekena etorkizunera begira, zelan berpiztu dan gorakadori? Zelan berpiztu dan, ez dakit badakit, badagola jente bat nolabiteko horren manu hartu dutenak, eta antolatu dituzte beste modu batean beladak, eta horren, Gernikan Winter Serieseko partidu horiek bete-beteta daude gainezka, beste nik uste modernizatu egin dutela zesta nolabait, egokitu egungo denboretara ez da, ez dakit onerako, txarrerako, hori nik ez dut ez esango, baina bai, frontoiak lepo beteta daudela. Orain hori Winter Serie, gero neskak hasi dira ere jokatzen, ezagutzen nahi da nolabaiteko berpizkunde bat, eta naiz postekoa da, bai. Nik ekarri dut, Margarita Nafarroko erregina izandakoaren Heptamerona, berak frantsesez idatzi zuen, eta Xabier Artolak bikeinki itzuli du iparraldeko doinua emanez, eta erakusten du 16. mendean ere, emakume eta gizonen arteko harremanek ere bazutela nork irakurria, ezta? Poliki eta baina atseginez dastatzeko. Mesanotxean dudan liburua, liburuxka bada, tokiko artoaren hiztegia, berriki Mark Badalek eta Edorta Armuruak argitaratua egin dute prospekzio lana, Euskal Herrian dauden, Nafarroan dauden tokiko artoen aldaerekin, eta 26 espezie topatu dituzte, eta hoien inguruko artoaren bilketa eta landaketarekin eta bizitzarekin zerikusia daukan hiztegia bildu dute, oraindik bizirik dauden hitzak bildu dituzte liburuxka zoragarri honetan.
Ba ez gara gehiegi arduratzen behar bada antzerkiaz eta are gutxiago antzerkiaren inguruko gogoetaz. Eta uste dut pixka bat abarkabean pasa zela Ander Lipusek idatzi zuen antzerkiaren labirintoan bi aleko lan hori. Antzerkia bada negarraren eta barraren eskola dio berak eta uste dut arreta gehiago jarri beharko geniokela. Bitakora kuadernoa hemen hasten da. Txikitako eta nerabezaroko nire lehen oroitzapenak. Antzerkirako eman nituen lehen pausoak. Gure hizkuntza eta kulturarekiko atxikimendua eta maitasuna. Floridan, Miamin, Danian, zenbalekutan gaizka eta ze ondo deskribatuta dana eta egoera dana, esan dugu, gaizkan noiz joan daba Floridara, eta ez laguntza izan duzu? Hora Ignacio zula ikasen moduz. Dokumentazio lanien, ibili zarete, apurtxu bet, berba egiten honi guztiari buruz. Bai, gaizkak behin elkar ezagutu gabe ditu zidan, da bazkaldu genuen elkarrekin, da gero solasaldia sortu zen, berak galdera mordo bat egin zizkian, eta orduan ikusi genuen beak zeuzkan ideiekin, da nik aportatu nien eskenekin, hor oso azkenean emaitza oso aberatsa sortu dela. Bai, ez nahi inoiz Floridan egon, eta, claro, ze gertatzen da, idazleok nolabait badukagu gauzak irudikatzeko ahalmen hori, ezta? Baina niri, liburu bat idaztea niretzat da bidai bat, eta erronka bat. Eta ez litzaidake gustatuko hanka sartzea. Eta horretan nahiko zehatza naiz, edo saiatzen naiz, nahiko zehatza izaten. Eta, bueno, niretzat oso aberazgarria da dokumentazio lana. Orduan, hemendik eta hortik tiratu nuen, eta deskubritu nuen Ignazioren bloga, interneten duen txik-txak bloga. Eta, bueno, hor dagoz, aspaldiko pasadizuak, hor dagoz aspaldiko pilotariak, eta hortik edan nuen pilo bat. Eta orduan, pentsatu nuen, hau ezagutu behar dut, eta berarekin, pizkat, zeozer informazioa edo sentimenduak edo zeozer partekatu behar ditugu, eta lan gertatu da. Segurazki urrezko sasoi horretan, egon zan pelotari bakoitzak, liburu bat merezi du, berak bakarrik? Dudari gabe. Ze bizitza izan duzuen, 70. urtean Zaragozan debutazuk. Dudari gabe. 73an iristen zara Italiatik pasatu eta gero Ameriketara. Ameriketara, 17 urterekin. 17 urterekin. Eta ondo esan dezun bezala, pelotari bakoitzak bere historioa dauka. Ez du izan behar izarra handi bat, historio bat eukitzeko. Eta nik usten dut gaizkak besteak beste lortu duen benetako kalidade edo izan da, Martin Larralde, figura handi bat izan gabe, historio harrigarri bat, zeukala bere atzetikan, etxera itzuli aurretikan. Eta gero bere jarraipenarekin, ez? Lortu duen atmosfera, jaiala irena, harrigarria da, bertan egon gabe, eta bakarrik, dokumentazio lanetan sortutak lortutakoa, baina nik usten dut idazle batentzat berak lortu duena, gutxi batzuen esku dagoela, hain gai apasionantia, baina aldi berean ulertzeko ere nahiko konplikatua. Juan Ignacio, ikaragarria izan delako, zestapuntak Euskal Herriaren izena mundu osoan non jarri zuen, 20. mende hasieran jarriko gara, lehenengo frontoiak sortzen dienien, Ameriketan, eta mende osuen zier mundu osotik zabalduko da, Euskaldunek eraman zuten joku hori, ez da? Bai, 19. Ze epika guzti argia etzan izango zen gauza gogorrasko bebai bizi, baina ze aukera pilotara izan zaretenok bebai, hori guztia bizitzeko. Benetan gaur egungo perspektiba batetikan oso gaitza ulertzeko. Baina 19. mendearen bukaeran jadanik, Buenos Airesera hasten dira joaten, gero Kuba, Mexiko eta Txina, lehen gaizkak aipatu ditun hainbat lurralde, eta kontutan euki garai hartan gizartea Euskal Herrian nolako bazan eta informazio ere bai. Orduan, gu oso gutxikin ateratze ginen. Mundu berri batera. Eta berriro diot, gaizkak Martin Larralderen bitartez
lortu du isladatzea ezin hobeto goiegia esango nuke. Liburu bat bai dakot eskuartien, zeurie, Juan Ignacio, eta esan duguna, pilotari bakoitzak liburu bat eta pelikula bat merezi badu bai, hemen atal ezberdinetan biografia ezberdinak, materiala biltzen hasi, esan duguna blogean idazten, baina zenbaterako ematen duen honek, ezta? Atera kontu, dokumentatuta gaude 3.500 bat puntista izandakok historiaren zehar. Atera hasiko eginak bakoitzarekin historio bat biltzen, enziklopedia ikeragarri bat sortuko genuke. Zorionez gaizkak egiten du nik usten dut euskeraz argitaratu den lehendabiziko liburua fikziozkoa. Gazteleraz badaude, baina euskeraz ez. Eta lortu duna Martin Larralde ekartzea, guretzako ni behintzat ohore bat sentitzen dut, nolabait egiten duelako halako justizia bat hainbeste pelotarientzat. Oso zaila da bat bakarrik aukeratzea, baina bat ekartzearren aukeratu eta El juego de la Madalena izena duen liburu bat, Julieta Aberbujen liburu bat da, Bartzelonako argazkilaria da Julieta, eta argazkilaritzatik aparte, zinearen eremone lan egiten du, batez ere zine esperimentalean, eta vanguardiatako zinearen eremuan interesa handia izan du, ez? Eta ekarri baden liburu hau, da, iruditzen zaidalako argazki liburuen munduan, egitura oso berezia eskaintzen duen liburu badelako. Azkenean, liburu hau Julietak beraita hiltzenean sartu zen prozesu batetik hasi zuen, bere aitaren Buenos Aireseko etxean sartu eta familiako albunak aurkitu zituen eta sentitu zuen beharra beraita omentzeko familiako artxibori baliatuta, ez da. Eta liburu honek pixka bat egiturarekin egiten duena da aldarrikatu nola memoria da eraikuntza bat, finkatzen duguna gure burua, baina memoria berez ez dela ezer finkoa. Eta liburu honen estrukturak familiako albunaren retalekin eskaintzen ditu kombinazio eta aukera ezberdinak. Baita ere baditu horri batzuk nun esaldi sueltuak dauden, orduan ematen zaio aukera ikusleari jolasteko aukera ezberdinekin, eta iruditu zait oso aukera polita jolasteko, eta pixka bat izenburuarekin lotuta, El juego de la Madalena, da antza danez beraitak asmatu zuen jolas bat, eta jolas espiritu horrekin lotuta Julietak ekartzen digu proposamena. Oraingo hontan ere zaila egiten zait bat aukeratzea, baina niretzako oso inspiratzailea izan da beti Boris Mikhailov argazkilaria. Argazki, liburu honetan azkenean bere 27 bat serie edo proiektu biltzen dira, argazkilari ukraniarra da. Eta oso historia anekdotiko edo xelebre batek bultzatuta, hasi omen zuen bere ibilbidea argazkilaritzan. Bera fabrika batean, estatuko fabrika batean ingenieri lanetan zebilela, erabiltzen zuen fabrikako kuarto oskurua bere argazkiak eta rebelatzeko, eta KGBk harrapatu omen zuen biluzik zegoen bere emaztearen argazkiak errebelatzen, eta pornografia delituaz akusatuta lanetik bota zuten, ez? Eta orduan, hasi zuen orduan bere oso esperimentala eta oso bizia izan den argazkilaritza ibilbidea. Lan batzuk badira zerbait dokumentalak direnak, eta galian horregatik izan da ezaguna, adibidez, badauka proiektu bat Tea Coffee Cappuccino,
bloke sovietarrean kapitalismoa sartzen hasi zeneko gauzak, ez? Eta kaputxinoaren simbolo horri erabilita pixka bat gizartearen desorientazio egoera dokumentatzen du, ez? Egunerokoan, konsumismoa eta bar. Eta niri behintzat inspiratzaileak egin zaizkiten lanak, egia da oso jardun oparoa eta oso anitza izan duela eta klabe askotan egin duela lana, adibidez oso bestelakoa den lan bat eta pixka bat askatasun erabatekotik sortuta badauka serie bat izena duela bukatu gabeko disertazioak edo. Eta azkenean da diario moduko bat, bertan pegatzen ditu eguneroko moduan bere argazkiak, eta daude itxatxita bukatu gabeko tesi baten atzekaldeko horrietan. Testuak ez ditut ulertzen, ze esango nuke errusiarrez daudela, baina iruditzen zait, sumatzen da edo zaitzen olako askatasun bat jolasteko, planteamendu formal supererakargarriak, niri behintzat egiten zaizkidanak, eta hau niretzako nire lanean behintzat bada oso oparoa eta interesgarria den esperimentazio iturri bat. Argazkilaritza ulertzen hasteko liburu bat, hau asko erabiltzen dut tailerretan eta argazkilaritzaren alfabetatzean segurrako laguntza eskaintzen duen liburua. Izena du This Equals That, honek beste hau berdintzen du. Printzipioz aurrentzako dago planteatuta, baina nik esango nuke heldu bati ere oso ongi etorriko litzaiokela liburu honen aurrean jartzea. Eta azkenean argazki liburuen munduan, argazki liburu bat ez da argazki album bat, argazki liburu batek badu narratiba bat, nahiz eta ez izan lineala. Eta hemen oso ondo ulertzen laguntzen digu argazkien artean sortzen den harremanean ikusleak duen garrantzia, ez? Eta liburu hasten da irudi honekin eta joaten da harremanak sortzen, ez? Niri asko gustatzen zait jolastea taldeetan bakoitzak bazegako edo oze espazio sortzen duen bi irudien artean, ez? Polita duena da horria pasatzerakoan ezkerretan dagoen irudia pasatzen dela izatera lehendabizikoa eta sortzen da harreman berri bat hurrengoarekin. Orduan hor buruak konexio berriak sortzen ditu, ez? Eta hortaz hartzean nik uste oso importantea dela, ze da mekanismo bat oso garrantzitsuan argazkilaritzan eta zineko sekuentzialidadean, ez? Orduan horri gauza konplikatzen dijoa, loturak sortu daitezke formatik, baina baita ere esan nahietik, ez? Eta edo interakziotik, ez? Orduan oso proposamen polita eta inspiratzailea da. Eta liburua hasi dugu argazki batekin, dela erregela, hiruki formako erregelarekin eta liburuare horrela bukatzen da. Horregatik liburuaren hasieran esaten du hau dela liburu bat borobila eskinez betetako borobil bat dela. Hasi bezala bukatzen da, baina baditu ertzpilo bat horri bakoitzean. Zederra zuentzape, Juan Ignacio ikustie, ari hori ez dela eten eta transmisio horrek jarraitzen duela, momentu baten liburuan iradokitzen da 82an erreturatu zinen zu, urte batzuk aurretik oso greba gogorra egon zan Ameriketan, zeuen eskubidien alde pilotariak, eta horra purtsu bet, apustuak eta bertan bera geratzen die, eta gogorra izan zan hori dana bai, eta galzorian geratu zan kirola. Bai, 89an kokatuta dago historioa, hain justu ni itzuli nintzen urtea. Eta horregatikan identifikatu naiz hainbat pasarteekin, pilotarien arteko ikusi ezinak, bukaera ematezuna, gero berpiztu eginda, baina 88ko greba hori izan da, nolabait esan duko muga bat, ez? Historia hor bukatzen da atal handi bat, eta orain sortzen da beste bat, bizitzen ari garena, eta leheno gaizkak aipatu duen pizkunde hori, ez? Orduan, novelan ere oso ondo aislatuta dago, Martin Larralde bukatu du, baina bere hiloa da jarraitzen duena, koldo da, jarraitzen duena, beraz metafora edo mensaje, mezua hor dago, etorkizunare badagoela. Iragana
eta gero etorkizun bat, eta hain justu bizitzen ari garena koldo kakotxen artean aro hontan. Aro, berritua, esan duguna, emakumeak daude, bestela ulertzen da kirolabe, bai bestelako giroa frontoian, ze harrotasun zeuek frontoia beteta ikusita, ze kirole ederra dan, zemat gozatzen dugun zestapuntarekin. Batipat paradigma aldaketa horrek ematen du hainbeste poza eta esperantza. Zeren gure garaian zan kirola eta ofizioa, ogibide bat. Hori zorionez edo zoritxarrez amaitu inda. Momentuz behintzat oso gaitza da bertatikan preseski bizitzea, baina beste ate batzuk ireki ditu. Eta injustu emakumeentzat ere bai, eta beste produktu eskaintzeko beste formato batzuk, orduan oso aro interesgarria bizitzen ari gera, ikusiko dugu zenbateraino ematen duen. Egin genuena, iragana ezagutzen dugu. Ondo pasatu duzu, Mira, nik podcast badaukat eta gustatzen zait veterano jendea entrevistatzea, eta azkeneko galdera da beti berriz jaioko bazina, eta bakar batek ez ditezan, ez pelotaria ez nuke nahi izango, danek berriro pelotaria. Eta, ilazki, gogorrak pasatu ditugu, dana ez da izan gozoa, hor novelan ere isladatzen da. Hainbat momentu txarrak, oso txarrak, batipat greba garaiak, 78an izan zen bat, 20 urte geroago beste bat, eta hori da gerra zibil bat bezala kolektiboan. Bildu beharra zegoen, Gaizka, Jaialai marka hau, thriller baten, liburutxu baten, fikziozkoen, eta gera dadila hor, eta ezer ez dakiena hurbiltzeko baliogarria, informazio askorik hemen barik, eta dakienantzat oso gozagarria gogoratzea hau dana. Bai, ni seguru nago, jende asko munduan zehar uste dut pentsatzen duela zesta punta Floridan jaiotako edo sortutako kirola dela ustet. Eta seguru nago hala izan balitz, Amerikanok egingo zituztela, ez dakiz zenbat pelikula, zenbat serie, eta ez dakiz ze inesok esan duena, osea, pilotari bakoitzak badu kontatzeko historio bat. Nik, hemen, 11 historia egon daitezke, ezta? Bueno, bat bakarra aukeratu dut, eta hori da, paperera mandu dana, baina egon, seguro badaudela, ehunka, eta danak gehienak oso interesgarriak. 70ko hamarkadaren azken urteetako film eta zinemagile garrantzitsuei buruzko kritika eta komentarioen bilduma. Iurretako egilearen idazteko estiloaren ezaugarri izango direnak agerian utziz. Irakurlea, pentsatzera, sentitzera, baita barre egitera ere daramaten 15 narrazio labur, egilearen errealitate eta fantasiazko unibertso berezian murgilduta. Hondartzan aurkitutako ezezagun batek ezinegona sortu du uhartekoen artean. Izua eta desberdintasuna aztertzen dituen istorioa. Amaia Mariezkurrenak euskarara ekarri du. Beti izan dut istorioak asmatu eta kontatzeko grina, txiki-txikitatik. Nire aita langile xumea zen Ezkerraldeko lantegi handi batean, eta nire ama jostuna, baina gure etxea liburuz betea zegoen eta hortik etorri zaite pizkate zaletasun hau. Literatura niretzat da sormenaren lurraldea, askatasunaren azken lubakia nolabait. Idazten dudanean, nireak ez diren beste bizitza batzuk bizitzeko aukera izaten dut, gehiegi gustatzen ez zaidan mundu ilun honetan argi pizka bat pizteko parada, eta nolabaiteko justizia poetikoa egiteko, gogua. Literatura gozamena da, erronka, jolasa, bidaia, hitzez egiten da, baina ez dago deskribatzeko hitz egokirik. Eta hori da bere xarma, hori da bere paradoxa nolabait.